Kataluniako zenbait hiri eta herritan, Hasselen kartzelaratzea salatzeko burutu diren mobilizazioetako gertakariek baieztapen bat mahai gaineratu digute. Mobilizazio hauetan emandako gertaerak ezin ditugula ulertu soilik Hasselen kartzelaratzearen aurkako erantzun gisa. Sistema kapitalistaren krisi ekonomikoaren baitan ematen diren aldaera latzenak pairatzen dituen langile klasearen erantzun gisa ulertu behar genuke. Alderdi instituzional gehienek gertakari hauen aurrean izandako jarrera salatu nahi genuke. Kartzelaratzearen salatzeko ia adierazpenik eginez eta gainera batzuk kalera atera direnen aurkako jarrera hartuz. Manifestarien aurka eta mosoen alde demokraziaren izenean.